apirilaren 7an Legebiltzarrak lortu zuen adostasuna. Arratsaldeon, ELA, Klabek eta Esteilasek Bilbon deitu dute mobilizazio nagusia goizeko 11:30 Lakuak Bizkaiko hiriburuan duen egoitzaren aurrean. Donostian eta Gasteizen ere egin dituzte ekimenak arratsaldeko 6etan. Horrez gain, bigarren greba egun bat deitua dute sindikatu horiek, protesta dinamika honen barruan abenduaren 14an. Hain zuzen ere, gaurko protestaren datuei erreparatuta berriz, sindikatuen arabera oihartzuna 60%koa da. Eusko Jaurlaritzak berriz ziurtatu du ikastetxeen 82% datuak jaso dituztela eta horietan irakasleen 35,2 egin dutela greba. Eta esan dezakegu, ditugun datuen arabera 60%ak bat egin duela greba deialdiarekin. 800 eskolak osatzen dute sare publikoa, 50.000 langile sari gara eta guretzat oso berri pozgarria da, oso jarraipen zabala da eta badakigu jende asko etortzen ari dela ona. Bildu gara hezkuntza lege aurreproiektu honi gure kontrakotasuna azaltzeko. Bai, zirriborro honek ez baitu egun dugun sistema publiko pribatua gainditzen eta horrek suposatzen duena da egun dugun arazorik hezkuntzan dugun arazorik larriena ez duela konpontzen, segregazioa alegia. Sindikatuok ekarpenak egin dizkiogu aurkeztu zaizkigun aukera guztietan, idatziz, ahoz, publikoki eta abar. Eta hezkuntza sailaren aldetik argitaratu diren dokumentu guztietan gure eskaerak ez dira aintzat hartuak izan. Bizkaiko metalgintzako 9. greba eguna da gaurkoa eta azken 2 egunetan gertatu ez den bezala tentsioa gogortu egin da. Gaur Ormazabal fabrikaren atarian elkartu dira lehenik izan ere enpresa horretako zuzendaria patronaleko buruetako bat da. Goizaldean ertzaintza pikete nagusiaren aurka oldartu da. Arteako industrialdean eta 4 langile zauritu ditu. Horietatik 2 gutxienez LAB sindikatuko ordezkariak ziren eta ospitalean hartatu behar izan dituzte. Kargak egon dira eta langile bat erretenitu dute ertzainek. Horrez gain, Ormazabalen greba batzordeko 2 pertsona soilik sartzeko aukera eman die ertzainak. Hala ere, atarian izan dira istilu nagusia. Gero, Pecos Fabricación enpresan eginiko protestan 2 ertzain grebalarien multzoan sartu dira eta ondoren kargatzen hasi dira barrutik sindikatuek salatu dutenez, justifikaziorik gabe. Gehiengo sindikalaren gaurko protesta nagusia Basaurin izan da eta bertan egindako manifestazioan ertzainak bidea moztu du. Berrio Beitiko Saint Gobain abrasiboseko langile batek bizia galdu du gaur lanera sartzen ari zela istripu ez traumatiko batean. Heriotza honekin iazko zenbakia berdindu da. LABek salatu duenaren arabera ondo ezik sentitzen hasi da lanera sartzen ari zela eta hil egin da. 56 urte zituen LABen zenbaketaren arabera aurten Euskal Herrian 78 pertsonak galdu dute bizia lanean, horietako 20 Nafarroan. Eta bestaldetik kultura arlora salto, astebete, baino ez da falta eztanda lelopean egingo den Durangoko liburu eta disko azokarako. Abenduaren 7tik 11ra 930 kultur nobedade egongo dira eskuragarri. 458 erakusmaitan 417. edizioak ohiko formatua berreskuratuko du. Sortzaileen aldetik eta partaideen aldetik, hau da, diskoetxe, argitaletxe, herri mugimenduetako elkarte eta guztien aldetipe, gogo handia ikusten da. Nik uste dut lan handia egin dutela danepe, Durangoko azokara euren etxeetatik onena ekarteko. Beraz, bakarrik falta jakuna da, estanda egin daiela azokak eta danokpe azoka on bat eukidagigula. Bisitari modura eta saltzaile modura bebaiz azkenean, azoka bat topaleku handi bata, baina ez da iguna ahaztu, askok eta askok azoka hau oso garrantzitsu daukiela urtean zehar irauteko be. Arabara salto, abenduaren 16tik 18ra 40 mazokalarik parte hartuko dute mazokaren 8. edizioan. Ilustrazio eta marrazki azokan Gasteizko hainbat laguni euren lanak edizio mugatuan egindakoak erakutsi ahal izateko estanda izango dute prest. Gainera, teknika euskarri eta neurri mota guztietako lanak ikusgai izango dira. En esa vuelta a los orígenes, pues vamos a tener el depósito de aguas, nuestro espacio para los puestos, para
esos puestos expositivos que tienen las masocalaris, que efectivamente son mayoría, porque somos mayoría en el sector y porque Masoca además hace especial incidencia y presta especial atención a contratar mujeres y a visibilizar el trabajo de las mujeres. Por eso también todos nuestros carteles también están hechos por mujeres euskaldunas y en este caso además por la apuesta de que sean ex-masocalaris. Bueltan da 40 minutu rock jaialdia Euskal preso, refusiatu eta ieslariei elkartasuna adierazteaz batera Durangon puntako musikariak biltzen dituen festa. Antolakuntzatik adierazi dutenez aurten otsailaren 25ean ospatuko da jaialdia goizeko 10:00 aurrera badatoz lelopean eta dozena bat talde pasako dira Landako guneko oholtza handitik. Jaialdirako sarrerak jada eskuragarri daude, 20 euroren truke sarean eta Durangoko azokak irauten duen artean, abenduaren 7tik 11 herri dendan ere eskuratu ahalko dira. Gainera, abenduaren 12tik aurrera, Euskal Herriko hainbat tabernatan lortu ahalko dira sarrerak. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola publikoetan greban daude gaur. Lab eta Esteila sindikatuek deitu dituzte langileak grebara Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurreproiektuaren kontra egiteko. Sindikatuen arabera jarraipena 60%koa da. Hezkuntza publikoa euskalduna eta propioa helburu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako unibertsitatera arteko eskola publikoetan greba eguna dute Lab, Ela eta Esteila sindikatuek deituta. Sindikatuen arabera, oihartzuna 60%koa izan da. Gaurko egunez, Lab, Esteila eta Ela sindikatuok greba deitu dugu sare publikoan, aurreskoletan eta eskola publikotan. Kalera ateratzen ari dira irakasleak, heziketa bereziko langileak, sukalde eta garbiketakoak eta aurre hezitzaileak. Eta esan dezakegu, ditugun datuen arabera, 60%ak bat egin duela greba deialdiarekin. Jaurlaritzako hezkuntza sailak aldiz esan du ikastetxen 43%ren datuak dituztela eta horietan irakasleen 38,6%ak egin dutela greba. Edo nolare Jaurlaritzaren hezkuntza legeen aurreproiektuari ezetz esan diote ozen milaka pertsonak. Zirriborro honek ez baitu egun dugun sistema publiko pribatua gainditzen eta horrek suposatzen duena da egun dugun arazorik hezkuntzan dugun arazorik larriena ez duela konpontzen, segregazioa alegia. Gu hezkuntza komunitatearen parte garrantzitsua baikara. Eta gure ahotsak dioena da Euskal Eskola Publikoa ardatz izan behar duela. Ela, Lab eta Esteila sindikatuek deitu dituzte langileak grebara Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurre proiektuaren kontra egiteko. Eta abenduaren 14 ere grebara deitu dituzte sektore publikoko langileak. Hezkuntza lege honen onarpen prozesua hasi zenetik, badirudi orain hasi dela, baina prozesua aspaldi hasi zen, orain dela ja hilabete batzuk hasi zen. Eta prozesua hasi zenetik Elatik esan dugu, ikusten dugula aurkeztu zaizkigun dokumentu desberdinetan eta egin zaizkigun planteamendu desberdinetan egungo hezkuntza sistema betikotzeko asmoa funtsezkoak diren elementu askotan. Aipatu bezala urak arrotuta daude hezkuntza arloan. Pixka bat baretzeko bilera egin zuten atzo EH Bilduk eta Labek Donostian. Atzoko bilerat zeinbait irizpide komun marraztu zituzten eta ezkerreko independentismoak hezkuntza sistemaren eraldaketa lortzeko bere esku dagoen guztia egingo duela ziurtatu zuten. Aldaketa sakon bat behar dula eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere Euskal Hezkuntza Sistema propiorako transizio egiteko baliagarria da heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan.
Bizkaiko metalgintzako 9. greba eguna da gaurkoa, eta azken bi egunetan gertatu ez den bezala tentsioa gogortu egin da gaur. Goizean goiz, igorren elkartu dira 100 langile gehiengo sindikalak deituta, Ormazabal fabrikaren atarian elkartu dira, izan ere, enpresa horretako zuzendaria patronaleko buruetako bat da. Goizetik ertzainaren jarrera salatu dute. Lan gatazkekin jarraiki, polemika handia sortu da Arabako eta Gipuzkoako suhiltzaileen lehen lan eskaintza bateratuarekin. Izan ere, lan eskaintza publiko bateratuko hautagaien 75% ez dute azterketa gainditu, eta bitarteko suhiltzaileei dagokionez 85% ez dute gainditu lehen proba hori. Suhiltzaileek protestara deitu dute gaur Gasteizen. Azaroaren 26an Arkautiko Akademiak lehen aldiz Arabako eta Gipuzkoako lan eskaintza publiko bateratua antolatu zuen. Hautagaien 75% ez dute azterketa gainditu. Hau da, 1170 pertsonetatik soilik 287 gainditu dute proba, eta horietako 18 dira emakumeak eta 269 gizonak. Arabako Foru Aldundiak 46 plaza eskaintzen zituen, eta Gipuzkoako Aldundiak berriz 78. Lehen azterketak polemika sortu du, eta kritikatu dute azterketa eredua ez dagoela egokituta lanpostua baloratzeko. Sindikatuek ere salatu dute egindako proba. ESK sindikatuak uste duenez deialdia irregulartasun juridikoz beteta zegoen, eta EAEko erakundei eskatu die Arkautiko Akademiak berriz ez antolatzeko lan eskaintza publikoko azterketa bat, agerian utzi duelako ez direla trebeak. ELA sindikatuak berriz azpimarratu du behin-behineko suhiltzaile gehienak plazarik gabe gera daitezkeela, eta probaren diseinuaren eraginez izango dela argudiatu du. Ezagutza eta gaitasun probak Irunen egin ziren. Hautaketa prozesuko hurrengo probak nortasunari buruzkoak eta fisikoak izango dira. Bi kanporaketak gainditzen badituzte derrigorrezko aldi akademikoa bete beharko dute. Ikastaro hori ebaluatuko da eta ondoren praktikak egingo dituzte. Era berean gainditzen ez dutenak polizia eta larrialdietako Euskal Akademian aldi baterako lanpoltzan sartuko dira. Hau da, Arabako eta Gipuzkoako parkeetan lanpostu utzuneak betetzeko edo ordezkapenak egiteko. Bilboko Alde Zaharreko azetetxebizitza sindikatuak elkarretaratzea egin du asteazkenean, iraganen ostiraleko gertakariak salatu eta erantzuleak seinalatzeko. Izan ere, azaroaren 25ean 5 aldera Bilboko udaltzaingoak ustea gauzatu zuen San Francisco kalean. Azetek jakinarazi duenez, ustea indarkeria erabiliz eta modu ilegalean burutu zuten.
Gaiz aldatuta gaur azken eguna izango du etorkizuna eraikiz kongresua. Gogoratu ekimen honek egindako ibilbidea islatzen duen erakusketa ikusgai dagoela Tabakaleran. Etorkizuna eraikiz kongres ekimenaren bigarren edizio egiten ari dira Tabakaleran, Donostian, azaroaren 24tik 30. Zazpi egunez, Tabakalera erreferentziazko gune bihurtu dute trantsizio berdearen, digitalizazioaren edo gaur egungo aldaketa demografiko eta sozialen erronkei buruz hausnartzeko eta esperimentatzeko. Kongresua bera Tabakalerako hainbat gune bereizitan egiten ari dira. Erakusketa gunean, zentroaren plazan, Prisman eta Patio aretoan. Erakusketa aretoan esposizio iraunkor bat jarri dute etorkizuna eraikizek egindako ibilbidea eta erdietsi diren lorpenak jasotzen dituena. Ekitaldiak irauten duen 7 egunetan egongo dena ikusgai. Erakusketa 4 esparrutan banatu dute, lehenengo atalean trantsizio energetiko eta klimatikoa lantzen dute, bigarrenean berriz trantsizio teknologiko eta digitala, hirugarrena jorratzen du trantsizio sozial eta sanitaria, eta laugarrenak eta azkenak lankidetzazko gobernantza. Alde batetik dago ardatz teknologikoa, adibidez mobil bezalako referentzia zentroa egiten ari den lana erakutsi ahal izateko, bestalde batetik adin berri bezalako referentzia zentro batean egiten ari den lana ikusteko aukera dugu, eta gero hain zuzen ere etorkizunarekin zen garatzen ari garen hainbat eta hainbat proiektu ikusi ahal izango dira hain zuzen ere hor ikusten duzuen erakusketa gune horretan. Etorkizuna eraikiz programaren baitan, lankidetzazko gobernantzaren eskutik 125 herritarren proiektu berritzaile jarri dira martxan 200 eragileren partaidetzarekin, 26 proiektu esperimental eta 11 erreferentziazko zentro eta estrategia. Azken horiek elkarlanerako bideak zabaldu dituzte zibersegurtasuna, zahartzaro osasuntsua, mugikortasun berria, euskara, aldaketa klimatikoa, gastronomiaren digitalizazioa, kuantika, terapia aurreratuak eta berrikuntza sozialaren alorretan. Hain justu Tabakalerako erakusketan proiektu horien inguruko lagina jarri dituzte erakusleio. Gainera, etorkizuna eraikizek landutako arloko lotuta mintegiak eta hitzaldiak antolatu dituzte Tabakalerako plaza irekian, Patio aretoan bestalde Gipuzkoa Talksen edizio berriak egiten ari dira. Etorkizuna eraikiz kongres ekimenaren bigarren edizio egiten ari dira Tabakaleran, Donostian, azaroaren 30 bitartean. 7 egunez Tabakalera erreferentzizko gune bihurtu dute trantsizio berdearen, digitalizazioaren edo gaur egungo aldaketa demografiko eta sozialen erronkei buruz hausnartzeko eta esperimentatzeko. Kongresua bera Tabakalerako hainbat gunetan egiten ari dira, erakusketa gunean, zentroaren plazan, Prisman eta Patio aretoan. Plaza espazioa interaktiboenetakoa da izan ere, etorkizuna eraikizek bultzatutako erreferentziazko zentroek lantzen dituzten arloei lotuta, mintegiak egiten ari dire ikasleekin eta baita ere birziklatzarekin, neuromarketingarekin, lehen sektorarekin edo kultura digitalarekin lotutako ikastaroak ere. Patio aretoan bestalde, Gipuzkoa Talksen edizio berriak egiten ari dira. Joan den ostiralean desinformazioari buruzkoa egin zen, Maldita.eseko arduradunekin. Asteleen arratsaldean beste saio bat egin zen mugikortasun berriari, adimen artifizialari eta kirolari buruz. AEDIBeko Arturo Pérez de Luciarekin eta Esteban Granero futbolarioi eta enpresa buruarekin. Astearteko biltzarrean lehen mailako parte hartzaileek ere parte hartu zuten. Anton Kostas ekonomialariak inaugurazio hitzaldia eskaini zuen. Atsedenaldiaren ondoren, trantsizio demografikoari, trantsizio teknologiko digitalari eta trantsizio berdeari buruzko 3 hilabete elkarrizketa egin ziren. Bertan parte hartu zuten Maite Peña diputatuak, Josu Gago agintzariko zuzendariak, Eba Salaberria Donostiako udaleko transbertsalitate arduradunak, Javier Larrañaga diputatuak, Ana Insausti Mubileko zuzendariak, Roman Oros Multiverseko sortzaileak, Jose Ignacio Asensio diputatuak eta Antxon Olabe Espainiako Gobernuko Trantsizio Ekologikoko Ministerioko aholkulariak. Kongresuak unibertsitateek beraiek antolatutako jardunaldiak ere baditu. Astelenean Deustuko Unibertsitateak antolatutakoa izan zen. Asteazken goizean Mondragon Unibertsitatearena eta egun berean 3etan Euskal Herriko Unibertsitateak proposatutakoa.
Zigorrak murriztu bai, baina ez era orokortuan, kasuan baizik. Hori ebatzi du Espainiako Auzitegi Gorenak soilik baietz da baietz legearen aplikazioari dagokionez. Arandin auziaren barruan egin du lege berriaren interpretazio hori. Magistratuek 9 urteko kartzelaldia ezarri diete auzipetutako bi gizonei. 2017an adingabe bat bortxatzea egotzita. Fiskaltzak 10 urteko zigorra eskatua zuen, baina soilik baietz da baietz legeari helduta urtebetez murriztu diete espetxean eman beharreko denbora. Bere aldetik, Bizkaiko probintzia auzitegiak 4 urte eta erditik 3 murriztu du sexu erasotzaile baten aurkako zigorra, bai bakarrik da bai lege aplikatuta. Organo judizial honen lehen ebazpen judiziala da, eta horren bidez horrelako kondena bat berrikusten da. Hala, 2019ko ekainaren 10ean gizon bati murriztu egin diote, emakume bati sexu erasoa egiteagatik ezarri zitzaion zigorra. Kondenatuak berak eskatu zuen kondena epaia berrikusteko. Gorenak erabakia hartu aurretik, probintzia auzitegi batzuk kondenatuei irizpiderik mesedegarriena aplikatzearen alde agertu ziren, zigorrak murriztuz, tartean Bizkaian. Hego Euskal Herrian bide horretatik murriztu duten lehen zigorra da. Grande Marlaskak Espainiako barne ministroak berriro ere aldeztu du ez dela migratzailerik hil Espainiaren kontrolpeko lurraldean pasaden ekainaren 24an, 2000 lagun Melillako esia igarotzen saiatu zirenean gutxienez, 23 migratzaile hil ziren. Marlaskak azpimarratu du Guardia Zibilaren lana erabat neurrizkoa izan dela. Estamos hablando de unos hechos trágicos que suceden fuera de nuestro país. No hubo ninguna pérdida de vida humana en territorio nacional. Jake Sabe berri zendu da bart 82 urte zituela, Ipar Euskal Herrian pertsonaia ezaguna izan da, bai politikan eta bai kultura arloan izan duen jardunagatik. Mugimendu abertzalearen bultzatzaile eta erreferente nagusietako bat izan da urteetan. Pas mal de choses là-dedans. Il faudrait que vous coupiez, c'est long. Kultura arloan bestalde, FNAKek joko antifasista bat zentsuratu du eskuin muturrak eskatuta ikusi. Gurean berriz, abenduaren 16tik 18ra bueltan da mazoka, ilustrazio eta marrazki azoka Gasteizen.
Arropa ilustratua, bitziak, zeramika, eskuz margotutako zapatilak, adabakiak, posterrak, agendak, egutegiak eta beste hainbat lan aurkituko ditugu Mazokaren 8. edizioan. Marrazki eta ilustrazio azokak 40 mazokalari bilduko ditu aurten, gehienak emakumeak, eta euren lanak edizio mugatuan egindakoak hain zuzen ere ikusgai jarriko dituzte. 2019tik azoka ez da antolatu pandemiaren eraginez, eta antolatzaileek eta parte hartzaileak gogoz hartu dute aurtengo edizioa. Mazokalarien artean gehienak emakumeak dira, izan ere edizio honetako kartelak emakumeek egindakoak dira. Besteak beste, Inge Konde da aurtengo kartelaren egilea. Depósito de aguas, nuestro espacio para los puestos, para esos puestos expositivos que tienen las masocalaris, que efectivamente son mayoría, porque somos mayoría en el sector y porque Masoca además hace especial incidencia y presta especial atención a contratar mujeres y a visibilizar el trabajo de las mujeres. Por eso también todos nuestros carteles también están hechos por mujeres euskaldunas y en este caso además por la apuesta de que sean ex-masocalaris. Gainera, azokaz gain ostiraletik igandera marrazkiarekin, grafiarekin eta musikarekin lotutako jarduera osagarri asko antolatu dituzte. Hala nola tailerrak, jam sesioak, konferentziak eta abesti jolasak. Horrekin batera txikienentzako jarduera asko ere antolatu ditu Mazokak. Kiroletan, abenduaren 3an pilotako euskal selekzioaren aldeko eguna prestatu dute. Helburua euskal selekzioaren aldeko mugimendua azkartzea da. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespeta dezatela kolektiboki, nazio modura eta individualki euskal pilotari gisa dagokigun eskubidea eta behingoz onak dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Anonim Popular taldearen izan baditut egunak kantuarekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez, gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Izan baditut egunak, kaututakoan ilunak, ez dakidana balio duen egiten dugunak. Etxekoak, talagunak, direnak ez ezagunak, ta ez dudana beste leporik eusteko garunak. Tokatzen zaizkit uneak, nire almen Zuri Txemapamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken.
xaututakoan ilunak ez dakidana balio duen egiten dugunak etxekoak talagunak direnak ez ezagunak ta ez dudana beste leporik eusteko garunak horregatik galdetu zer publikatu nezaken, zer ez, nola zen idatzita erakutsi nien, baietz edo ezet, ze neukan bildur bat, atzea botako tezian, eta nila publikatu, eta, bueno. Tensio hori pentsatzen dut beraiek egunerokoan sentituko duten zerbait dela. Bai. Nola eutxi pulsua horri? Guaintxe bertan, nik ikusten ditut, oso punkik, ez? Ni olakoa naiz, eta kaleateko naiz, eta listo, baina ikusten ditut oso gazte. Ikusiko dugu hemendik urte batzutan, nola, adibidez, beste bat ja zeditzen zeon, ez? Bere familiak esatezion bitu psikologoa jungo zea, eta ondoren ebakuntza ingo dezu, eta ja zeon oso nekatuta bezala, oso nekatuta. Borroka hortan, eta jazkenen ez dakit esango duen bitu bai, eta listo, ez? Baina nik harrapatu nituen indarra askokin bezala. Gauzak aldatuko tezien zea esperantza horrekin, ez? Nik aldatuko ditut, indar horrekin. Baina, karo, bat nekatu iten da egunero hola. Indar hori ikusten da, zuk ateratako argazkietan? Bai, nik ateratako argazkietan, goatzen naiz, batzutan erretzen daude, emakume bat erretzen, ilegala ez da, baina bai oso itxusia. Eta nahi esatezia da, nahi atean nik erreiten, eta nahi atera hola, eta kitxo. Beste bat makillatuta dao, eta eske makillatuta ateatzen da. Atera dien bezala. Ez dutein holako teatroik edo. Zuretzat, argazkiak atera aurretik garrantzitsua izan altzen, beraiekin solastu, beren errealitatea ezagutu, konfiantzazko, ez? Gutxineko konfiantzazko harreman bat sortu, argazkiak ahalik eta erosoen ateralizateko. Bai, baina Iranen eta hemen bertane bai. Osea, beti nik argazkiak atea aurretik pertsona bati, behakin galditzen naiz, behakin hitzeitet, igual ez behin, 10.000 aldiz behar bada, bai. Eta ja konfiantza badaukazunen, eta ja danen konversazioa jiji, jaja, eta pixkat, lasaitze ganen denak, ordun di argazkik. Ja konfiantza daukatenen esateko, ura, nahi hola ezatea, eta jazu hola, ez dakiz, osea, bai, bestela, keba. Eta zu pentsa gaina Iranen ez ginen laulertzen. Esketzekiten inglesez. Batek bakarrizekin, gainontzeko guztiek ez, orduntzan, mobilakin, traduktoreakin. Eta mimika. Baina horrek ez zuen galarazi zuen konfiantza eta harremana sendotzea. Ez. Oso polita izan zen, bai gustatu zitaiten. Ekipo bezala funtzionatzen zenutela esan izan duzu? Bai, ekipo bezala funtzionatzen den ni beti. Gehienetan esan nahi dut, batek ikusi zituen besten argazkik, denei galdetzen nian zeiruitzeza izue, berai esaten nian, ideian bat balin maukazue esan lasai, nik ateako izuet, eta hola ekipo bezala sortzen da, beste giro bat. Beraiek ere parte hartzaile aktibo izan ziren. Bai, ez zai gustatzen oztasun oide, jarri hemen, eta listo, venga, urrengoa, jarri hemen, ez da hoi. Ni pentsa hilabete honitzala beraiekin, egunero. Eta gaur noa zoazte zuekin noa. Ura egoaz, ez dakit noa, hortxe noa zuekin. Horregatik Teranetik enitzan atea. Baina Terani tripak ikusi zen izkion barruraino. Kafeteri guztik ez utzeitut. Bai. Ilabete osoan ateratzen dituen argazkiak edota amaiera aldean? Amaiera aldean, ja konfiantza bat geneukanen. Bai. Intimitatean ateratako argazkiak dira? Bai, hainbeste polizi ikusi nun, esan nula, hemen azteman aiz argazkitan gelditu ingo naute. Eta bukatuko dukartzelan nik, eta beste guztik. Osea, oso kontu zibili ginen, argazki guztia gau ez dira. Leku jende asko etzean lekutan, edo beraien etxeetan ebai dira. Zua estemazea Iranen argazkik ateatzen kalen jendeai,
moralaren polizia etorri daiteke eta esan, zertan naizea? Eta horrazten di arazok. Eduki altzen duten horrelako bizipenik? Ez argazkiak ateatzeagatik. Nere laguna, transexuala dana, ez? Bea, dauzka genital maskulinok, eta emakumea da, karo, juten da kaletik makillatuta, dauka ia luzea, melena luze bat, baina juten da gizon bezala jantzita, horrek esan nahi du, ez daukala zapia burun, eta ez erordun, jendeak beak ez daki nun kokatu, ez daki zer dan. Emakume, gizon, ez daki. Orduan, jendeak ere gaizki behidatze zigun, esan berra okat. Eta poliziak zuzenen gelditu. Eta esate zioten aizu barkatu zeiten dezu zapia buruan jarri gabe. Eta orduan beak erakuste zien deneia, eta esate zien, esken gizona naiz. Eta orduan poliziak esate zion, eta orduan zeiten dezu makillatuta. Eta esate ziguten alde mendik, ja. Eta nik esateren, bueno, alde mendik da gutxinez. Zean atxilotze zaituztele, lasai asko. Eta bai, olakok izan genitun desente. Desente moralaren poliziarekin. Ez zekitelako nun kokatu. Eta kokatzeko beharra sentitzen zutelako, ez? Bai, noski. Bai. Horregatik askotan, gauez, ateratzen zenituela esan dezu. Bai, argazki gehienak gauez edo beraien etxetan. Sarri, beren nortasuna babesteko, bixerak, antifazak erabiltzen zituzten. Bai, bueno, hoi festa bazan, argazki hoi festa badia, Halloween festa. Gonbidatu ninduten, ura, festa badaukau, Halloween festa, eta esan unai, ama, alkola ilegala da, Iranen, ez? Eta orduan banekin, dena merkatu beltz bada, droga daude pila bat, alkola saltzen dute, baina zu ez dakizu ez da, zea izan edaten. Orduan, nik probatu, jende asko hilda kutsatuta, bai? Orduan hauek, nire lagunak erosi zuten alkola, merkatu beltzean, eta junginan baten etxea, eta zeukaten alkola, eta gero patatak, eta holako gotzak, eta zeukaten jarrita musika baju, karo, bizilaunek salatzen bazaituzte zer. Orduan, musika baju, alkola, eta gero lehiotikan beida genden txandatuz, jute ginen, ebeidatzea polizia nundi zebilen ikusteko. Bazpare. Orduan, pentsatze superfesta. Gero, astezian dantzan erok bezala, eta goatzen naiz, seitun mozkortu iteziala zeztute daten. Ezin dute edan, orduan, seitun, kao, nik usteet gaueko 12 gendela denak etxelo. Bai. Zuk probatu zenuen? Alkola ez. Alkoloi ez esan nun bia, bazpare, ez nun probatu. Koka gaite zen, hango festa batean. Ese gritarito roto, yo sentí como crujía. Antes de caerse al suelo, ya sabía que se rompía. Está parpadeando la luz del descansillo. Una voz de la escalera, alguien cruzando el pasillo. Malamente, sí, malamente. Ura, zergatik aukeratu duzu kanta hau? Jo, txoratzen zeudelako Rosaliarekin. Baina txora-txorain da, Denbo guztin, Rosalia leku guztitan jartze ziaten, eta gaina galdetu, eta zesaten du, eta zestakize. Eta bai, Iranea junta Rosalia entzutenean nintzen denbo guztin. Iraneraino joan, Rosalia entzuteko. Bai, baina arritu nindun, ostras, ez hautzen du, Osea, ez daude hain... Osea, ez hautze ituztela. Gauzak eta internet naizta kapatuta egon, aurkitzen dituztela gauzak, ez? Bai. Naiz eta ilegala izan, droga kontsumo handia aldu herrialdeak. Nik pila bat ikusi nun, moitu gure ingabe. Bai, opio pila bat zeon, Afganistan ondoan daukate, orduan ni hau naizen hostal guztitan praktikamente droga ikusten nun atzerritarrek erosita edo beraiek eukita edo, bai. Eta normalizatua zegoen?
izatea. Bueno, izkutun, klaro, harrapatze zaitu polizik eta igualetzea ateatzen kartzelati zure bizi guztin. Beraz, gobernuko imposizio gogorrei zirrikituak ere herritarrek bilatzen dizkiete. Bai, adibidez beste kuriosidade bat bezala, nere ostalen 3 txakur zeuzkaten. Eta txakurrak eukitzea Iranen debekatuta. Zergatik? Dialako animali impuroak edo, eta gaina hemen esaten dute, adibidez guk maite deula txakur bat, pertsona bat bezain beste, eta horrek ezin dula izan. Orduan, katua bai euki aldezu, txakurra ez. Ta niri itxinitzan nere ostalea, eta zeuzkaten 3 txakur, eta esan nun erkia aztegea. Eta gaina alde intziguten lehenengo egunen, eta atea berri izan gendun denak korrika txakurren bila. Eta nola bukatu zuen historia horrek? Harrapatu genitun. Eta moralaren poliziak zuek ezintuzten harrapatu, Ez etzigoten harrapatu. Baina esanun, iritsi berri, esanun, ze ondo hasten dan bidaia, tio. Ongi etorri itzela. Ze parrakaro ze geneukan jendea laguntzen, bai, txakurren bila, eta azken, bueno, bai. Ostaletako langilek eta oso gaztek izaten dira. Zarrena, uste, 27 urte zuzkala. Orduan bai, dena txakurraren bila, jo. Zirrikitu horietan ere, ligatzeko tartea hartzen dute. Zer da dordorra, ura? Jo, oie bai, zan oso kurioso. Goatzen naiz, esan ziaten, ura, jutega dordorritea taniz. Zer da, oita. Azkenen zan, trafiko asko da oteranen. Orduan, gehien bat atxalden, ez, dena lanetik irteten dianen. Orduan, uste zala ostiraletan, gehien bat, juten dia dena rotonda hundi batea kotxez, eta hor, lehiatila geisten, beraien arten ligatzen du, telefonoa pasa, ondoko kotxeari, karo, kotxek dijoaz, iaia geldi. Orduan, bai denbora ematen du, eta horrez da moralaren poliziarik. Orduan, horriten dute. Bai. Zuk ligatu zenuen? Ez, nik ez. Nik ez. Eta ikusi zenuen nola ligatzen zuen jendea? Bai, ikusi nuen nola, bai, nei pixka tarraroa intzitzaiten, gaina, beraien kodigoak nien izenteatzen ligatzen dauden, ez dauden ligatzen, baina, bueno, xelebra behintza, bai. Eta ebaita junitzen 2 mutilekin Danesgu parkea. Lehen aipatu detena, dena bikote mutilak, eta bai, junitzan esan ziaten etorri gukin ura eta ikusiko zuzen moituko dan. Eta bai, juninean 2 mutil eta ni, eta hor bai, 6 mutil pila bat, telefonoa ematen, beste mutilen nei ez. Bai, beraien arten dena, baina esageratua, Osea, argi utzi ziten